Kaixo beste igande batez, beste bideo berri batea. Bueno, lehenik eta behin, eskerrek asko, azkeneko blogak eukien babesagatik. Benetan oso eskertuta, normalen baino zifra bekai daukitzen, hasi que mila esker denaiz, zuei esker delako. Eta emaitzu horiek jarraitzen, lortzen jarraitzeko, hemendik aurrera esan goiteu betiko bostak izendatu dietola. Izango dira bost akzio inbeituzunak eta gogorarazten atorrenak oen bideo zeuretik. Diala, like eman, arpidetu, kanpaia aktibatu, komentatu eta bideo partekatu bukaeran gustatu baldin bazaizue. Bideo bukaeran berez bat horrezuko izuet, baina mendik aurrera esango dut, goatu betiko bostak, like, tal. Eta hola jongo gea al grano. Alaia guatorazte izuet. Eta benetan horrek laguntzait nahi pioaz eta ontakeri bat emateu, baina benetan garrantzitsua da, ze bideo batek asko zeuta funtzionatzeu horako gozak dituzunen, ez dituzunen baino. Asik, saleratxo hau bukatuta, gaurko bideoa saltzen ator. Bueno, lehenik eta behin, gaurko bideoa da, pixkat, beste iganetakotatik aldenduta daun bideo bat. Azkeneko hiruak izan dira pixkat hitz egiten, niri buruz, niri pentsatzen dituen gauzak, gaur nator beste bideo batekin totalmente desberdina, ze aldatu nahi nuen. Eta gaurko bideo zertaz doa? Dakizun bezala, ni Tolosara naiz, eta Tolosan dago Euskal Dantza talde bat, dala Udaberri Dantza taldea, eta bertako kide naiz, eta guk dantzatik duen trokeo dantzak, eta dantzatziteu uste txikik, arku txikik, egurrezkok. Baina, igual batzuk ez dakizuna da, arku horiek guk iteitula, eskuz iteiteu guk jutera mendia, eta initeiteu. Eta bideo honetan ikusiko zuena da, hoxe, nola iteian, uste txikik, arku txikik. Beraz, lehenengo gauza, arropa zarra jantzi, eta mendiagoaz. Nola itei arkuk? Bueno, kaixo, ja hemen gaude. Orduan, lehenengo gauza, guk iteiteu arkuk. Guk iteiteu. Orduan, lehenengo gauzen gaudena, urritz zuez bat bilatu, urritza, dana, eta moztukete badarrak. Ja dauzko moztuta. Eta orduan gero, urrengo pausoa da, adarroiek zuritu eta gero doblatzea. Bizkanak ahongun ez erakusten, Baina, urrengo pausoa da, zuritzen egia da. Ja moztuta dauzka, orduan zuritzagoaz. Bale, hemen ikustezue, hau da, urritz adar bat. Orduan, jartza dugu hemen. Eta laban batekin, hola ez. Eta hola ez. Hola. Hola. Eta hola, zurituitea. Ikusten, eta zuritzen goaz. Vale, egia zuritzen diguzu ez, puntak igual dugu, dena zuritzen. Eta nahi gatzea izati hau, orduan, hoxe, apoiatuta. Eta, zoom. Hemen, hola, kongarro motu zaioa. Eta hoxe, zuritzen goaz, dena. Atako zaizkigu unos arcos, bueno, de kategoria. Ya fina, ya. Súper borrado. Hori da ez dela egokin zuritzen. Vale, nik ja hau zurituet. Ustezue, hemen azalauka, eta hau guztia zurituta honeaino. Vale, hemen dauzkau, ja zuritzen gozenak, eta hemen iteiteu doblatu hola bida eskuz. Gure teoria dago hau txingo zegula, baina gertazi jau ez da. Hau txia. Ai! Erremendikan. Ia bez, tablagoaz doblatzen arku iteko. Eskuz, hau da dena, artizautza.
Eta pixkanaka doblatzen dijoa. Ikusten hor, arkuan forma hartzen dijoa. Apa! Lasai. Erlaz, esplikatu zertan nahi dien. Zertan ari gara? Beste batekin hasia, eta guain bai, badirudi. Aitxe, lagunden bezutela hoen. Jak, arkua! Eta orduan, hoen soka jarri bat zaio. Baina iritsi behar du beste aldea, Hau motxo. Dikora pillo. Chico. Eta hoen beste aldean. Gero bidean zuen komentario kontzongo ya, sin más, jakin duzue. Hor, lo juego. Ah, vale. Hor jarri behar du. Hor. Control de armas, arma blanca. Epa. Hemen txarkua. Zaleti arku. Bale, eta behin, denak arku guztekin da, usteiteu hemen pila baten. Hemen daukazue pila ikustezue. Hola dice jarkuk, ya está. Eta guain ja, lehortzen utzi baia. Horko batzuk altxira, Igual baten berri ez dara, Bueno, baina Diga ya. Maia. Pixka. Maño. Neire. Hori bete. Tenengo esan duzetik ean. Handieko eman ditu zuzen apolitazua moztuako. Irean zure kotxe barren dugu. Baita ere, handiateko. Maia denek lehiak atxiteko. Bai. Oye, vale. Oza daukat. Kaixo, bale, bueno. Ensaio eukideko ensaio gran nago, bale? Eta, bueno, ikuste, utzitora soka batzukin lehortzen, bale? Hori guztia denbora bat, ikabete batzuk lehortzen, eta gero lehortu duna da, olako arkua. Ja, forma hartuta, malgua, eta, dantzatzeko prest da ona. Ba, listo, ikusi zuen azkenen, 30 arku ingurin genitun, asko gero lehortzakon hautsingoia, edo batzuk baia ikusitzen bizena, doblatzakon hautsititzizkigun oioikoa da azkenen. Kontu nukitzeko pare bat gauza, ilargia kontu hartu behar da, ilargiakin zer da hor, arku mozteako garaien, osea, urritza adarrak mozteako garaien. Eta hoxe, orduan supostamente, data hau zan, egokia iteko arkuk, eta ite joan ginean, 2 urtez behin edo iteu, urten, ja, azten tantokatua. Eta hoxe, askotan doblatzen ari gala hautsiteia, o behin doblatuta sekatzen ari gala hautsiteia baita, gehatzea geha, pues, tirada dakitzen 30 ingurukin. Eta gero hauek eseretan baita hautsitez ezkigu, emanaldetan baita, orduan, horregatik egiteu behar diana baino gehiago, azkenen repostoko asko behar egiteu. Eta honeaino bideoa, esango jaztuen, nahi zuen euskal dantzan inguruko bitxikeri gehiago kontatzituzten bideok, o olako gauza, ez dakit, olako txikikerik edo olako kuriosidadek, nahi arnaitu zuen kontatzen hemen bideotan, esango jaztuen, edo zer gauza hola euskal dantzan inguruko zer gauza eta zititen eraztu gehiago, esan zazkenen, bueno, hori ere ikasten.
Eta, hoxe batu, betiko bostak, like eman, arpidetu, kanpaia aktibatu, komentatu eta partekatu bideo gustatu bat zaizue. Eta, hurrengo gandan ikusiko gara beste bideo berretekin. Agur!